Bilboko auzune gorritik hurbil, Arriaga kafetegitik 500 metrora, Gau taberna bat zegoen, JK. Gure liburu zaletasunak bideratu gintuen ara esan nahi da zaletasun ura zala eta berdez liburu dendatik ibiltzen ginela maiz. Talako batean Javi Eskuderok Asun Zuloagarekin batera liburu dendako arduraduna zenak, munduko gin tonik onenak prestatzen zituen Gau tabernara gonbidatu gintuela. Munduko gin tonik onenak prestatzen zituen Gau taberna JK zen. Handik aurrera ez genuen utz egin. Amerikan ematen zuen JKak, jazz musikarekin girotua beti, inguruotan sekula ikusi gabeko botila zornitua zegoen, Ginebra botilak nausi 25 edo 30 markatako, Ginebra botilak erreskadan kokatuak, Beefeater Barrows, Beefeater Pink, Bombay, Dry Gin, Gordon's Special, Larios 12, Larios Rosé, Larios Premier, Moon Gin, Mombasa Club, Monkey 47, London Gin. Giroak aginduta JK Jack and Kenny izeneko jabe bat zuen inizialei zeukila pensatze genuen. Jack and Kenny edo Jürgen und Karl izeneko bikote bati. Baina ez, Orozkokoak ziren jabeak. Joseba eta Koldobika. Orozkokoak Estatu Batuetako galaietan pilotari ibilitakoak. Koktel bat eskatze zitzaienean, galde egite zuten, zelakoa gurozu, gozue ala garratze, hobe gin tonik bat, ezta? Esate gere jenguk, geure espezialidadie da gin tonikie, aitortze zuten haiek. Luigi Anselmi, Bilboko poeta, Luigi Anselmi, poema eder bat eskaini zion gin tonikari, hain zuzen ere. 2016an argitaratu zuen, Pamela argitaletxeko liburu batian. Haren titulua, bi eratara irakur daiteke, Ahanzterriko koplak edo Ahanzterriko kopak. Gin tonik. Bea ezazu mai gainean jarri dizuten gin tonik eder hori. Arrai, pindarsua, zitroi eta laranjaz usain gozatua, ertz zorrotzetako izoz berriez eraiki, fantasiazko jauregi txipi bat dirudi. Alaxe duzu bizitza? Ez ibili ba gerotik gerora luzamendutan, ez utzi geroko egitekoak, sarako maisu handiak irakatsi zigunez, eta ean zazu orain. Bestela, ohartu orduko, pindarrak aienatuko dira, nola izarrak egun sentian, zitroia zimelduko, urrunduko lurrina, eta maiz apaldu karriketako aharri zaharrei bezalaxe, izotz puskei ere ertzak kamustuko. Bestela ohartu orduko, Ginebraren biloz karsuan urak kutsaturik, bekatu larriagorik bate, sua iraungiko da, azkenduko bizila. Eta nork izanen du orduan urak ondatu edabe hitz hori gogoko, ean zazu orain. Alabaina, eternitatea luzea da oso, eta han izanen duzu denbora sobera eta hastia, lagunez gabeturik, ur geza edateko edo ur gazila.